Despopulazioaren aurkako foru legea bultzatzen duen taldeak arauaren zirriborro bat egin du zeina lurralde eragileen ekarpenekin aberastuko den. Nafarroko foru ogasunean 20.000 aitorpen baino gehiago aurkeztu dira kanpainaren lehen astean. Nafarroko lehendakariak Ardoi emakumezkoen saskibaloi taldea zoriondu du berriki lortutako maila igoerarengatik. Taberna lehendakari ordeak indarkeria matxistaren aurkako konpromiso sozial eta politikoa indartzeko beharra azpimarratu du. Iruña ekintzaile programaren edizio berriak prestakuntza eta laguntza emanen die 20 pertsonari haien negozio proiektuak pentsatu eraiki eta garatzeko. Iruñako udalak datorren astean 2024ko biomaratoian parte hartzera animatzen ditu herritarrak eta espezie exotiko inbaditzailetan espezializatutako ibilbide bat antolatu du. Etxabakoitz Kirol Elkarteak 2022an bere instalazioetan eraikitako estalitako atletismoko entrenamentu modulua kudeatuko du. Gaur erorien monumentu eraitsiko dugu izenburupeko antzeslana egingo dute ostegun hontan Iruñako udaletxe plazan. Arantzako menditzulia maiatzaren 19an eginen da. Despopulazioaren aurkako foru legea bultzatzen duen taldeak arauaren zirriborro bat egin du zeina lurralde eragileen ekarpenekin aberastuko den. Jesus Mari Rodríguez Tokia administrazioko eta despopulazio zuzendari nagusiak legegintzaldiko akordioa betez talde hori bildu du hasierako testu bat lantzeko. Rodríguezen esanetan etorkizuneko foru lege honek toki entitatek zein lurralde eragilek Nafarroa landa ikuspegi batetik egituratzen laguntzeko helarazten dituzten kezkak eta proposamena jasotzea du helburu. Eta bere aburuz, kontua da arau koexionatzea, ulertzea eta zona bakoitzarekin egokitzea bere ezaugarri sozial eta ekonomikoekin. Talde bultzatzaile honek Nafarroko despopulazioaren borroka estrategiaren parte hartze prozesuaren talde eragilea osatu zuten zuzendaritza nagusietan eta institutuetan du oinarri. Kronograma lan talde honek 20 lurralde eragile baino gehiagoren laguntza eta ekarpena izatea aurreikusten da. Zeinen artean aurkitzen diren bertzea bertze, Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazioa, toki garapeneko partzuergoak, esparro akademikoko adituak, Pirinioetako maila eta bar. Testua talde bultzatzailearen Nafarroko Gobernuko departamentuen eta lurralde eragileen ekarpenekin aberastu denean, aurretiazko bere konsulta publikoa egingo da Nafarroko Gobernu irekiaren webgunean. Konsulta honen helburua da legearekin zerikusia izan lezaketen herritarren zein ordezkaritza erakunden iradokizunak eta ekarpena biltzea. Jose Luis Arasti Ekonomia eta Ogasuneko kontseilariak Nafarroko foru ogasunaren bulegoa bisitatu du Iruñan 2023ko errenta eta ondare kanpainan aurrez aurreko arretaren bigarren egunean. Arastirekin batera Oskar Martínez Bujanda Nafarroko foru ogasuneko zuzendari gerentea eta Kristina Izpun persona fisikoen errentaren ondarearen gaineko zergen kudeaketa zerbitzuko zuzendaria izan dira, eta kanpainako zifra nagusietako batzuk eguneratu dituzte. Horren ildotik aurkeztutako aitorpenei dagokionez zifra giazko baino hobeak dira. Horrela lehenengo 7 egunetan 20.232 aitorpen aurkeztu dira, hau da, iazko lehen astea baino 105 gehiago. Datu horri ogasunak egindako errenta aitorpeneko proposamenen kopurua gehitu behar zaio, 215.606 iritsi baita. Zifra honenak dituen modalitateetako bat online errenta da, 104 hazi baita iazko datuekin alderatuta, bide horretatik, 19.610 adierazpen aurkeztu dira. Bestalde astelen hontan eman zitzaien hasiera errenta presentzialari eta telefono errentari eta bi modalitatetan erregistratutako zifrak ere positiboak dira. Telefono bidezko errentarako zein errenta presentzialerako hitzordu eskatzeko epea zabali dago. Telefonoz aukeratuz gero hitzordua webikoitza-renta.navarra.es webgunearen bidez eskatu behar da. Aurrez aurreko arretarako berriz hitzordua eskatu behar da internet bidez edo 945-505-505 edo 945-505-506 telefonoetan. Astelehenetik ortzegunera 8:00 arratsaldeko 5:00 eta ostiraletan 8:00 3:00. Nafarroko lehendakariak Ardoi emakumezkoen saskibaloi taldeko kideak hartu ditu atzo arratsaldean Nafarroko jauregian, Challenge Ligako irabazi eta Endesa Ligara igo direlako.
Bide honetan beti izan duzu gure laguntza, proiektua beharrezkoa dela garbi daukagulako adierazi du Txibitek. Presidentea jokalariak zoriondu ditu eta kalitate teknikoko taldea eraikitzen jakin dutela azpimarratu du. Noski eta oso sendoa baita gizatiarren ere. Maria Txibitek baikor eta lanean jarraitzeko deia egin die, datorren erronkak erantzunkizuna areagotzen duelako agian presio ere bai. Baina batez ere ilusioa, entrenamentuari edo partidari egunero aurre egiteko indarra. Erreferente bat zareten Nafarroko kirolean aimaitu du esaten presidenteak. Oses Konstrukziones Ardoiren historia Ardoi Fundazioari eta Zizur Nagusiari lotuta dago. Izan ere, bertan hasi zuten euren ibilbidea, 80ko hamarkadaren amaieran, gizonezkoen zein emakumezkoen taldekin. Hurrengo urteetan klubaren hazkunde azkarra izango da eta 2007an Ardoi Saskibaloiko Nafarroko Federazio bihurtu zen proiektua sendotu egin zen. Kirol hau Zizur Nagusian eta Nafarroan sustatzeko eta kirol jarduera honen bidez personen integrazioa lortzeko helburuarekin. Lehen lehendakari orde eta lehendakaritzako eta berdintasuneko kontseilaria Felix Tabernak indarkeria matxistaren aurkako konpromiso sozial eta politiko indartzeko beharra azpimarratu du. Taberna kontseilaria emakumearen aurkako indarkeriaren estatuko behatokiak Moncloan egin duen ezoiko osoko bilkuran izan da. Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentaren lehendakaritzapean. Joan den urtean emakumeen aurkako indarkeriagatiko 2081 salaketa erregistratu ziren Foru Erkidegoan, Nafarroan 2023an jarritako polizia salaketen txostenaren arabera. Salaketen kopurua gora egin duela egiaztatu da, baina horrek ez du esan nahi indarkeria areagotu denik nahita ez. Aitzitik, sensibilizazio eta kontzientziazio handiagoa gisa interpretatu da. Naturalizatutako eta ikusezin bihurtutako indarkeria salatzen ari dira. Hala ere, oso zaila da neurketa erreal bat egitea. Sexu indarkeria gehiena ez baita salatzen adierazi du Taberna presidente ordeak. Aipatzekoa da 10 salaketatik ia 7, hau da 1385 indarkeria fisiko edo psikikoagatik edo psikiko hutsagatik izan zirela. 17, hau da 356 kasu sexu indarkeriagatik eta 16, hau da 340 kasu babes aginduak urratzeagatik. Iruña ekintzaileren edizio berrian izen emateko epea zabali dagoia da, maiatzaren 31 arte. Iruñako udalak Nafarroko enpresen eta berrikuntzaren Europako Zentro Sozietate Publikoarekin elkarlanean bultzatzen duen programak prestakuntza eta laguntza eman nahi die 20 personari negozio ideiak antzeman eta garatzeko batez ere jasangarritasunari lotutako. Programaren garapenean parte hartzaileek ekintzailetza prozesuei buruzko berariazko prestakuntza jasoko dute. Ekintzailetzarako gaitasuna garatzeaz gain, haien ideiak zehaztu eta konfiguratzeko, eta horiek enpresa proiektua bihurtzeko. Bertzea bertze, honako gai hauek jorratuko dituzte, sormena eta berrikuntza, ekintzailetzarako baliabide personalak identifikatzea, balio proposamena, marketina, finantzaketa eta salmentak, lana taldeka zein banaka eginen da. Gainera, parte hartzaileek zeineko ekintzailetzan espezializatutako langileen eta ekiteko aukeretan aditu direnen laguntza izanen dute baita mentorenar ere, haien proiektuei feedback emateko. Biomaratoia City Nature Challenge hirira itzuli da apirilean, urteroko hitzordu hori Kaliforniako Zientzia Akademiak eta Los Angeleseko Konderriko Natur Zientzia Museoak sortutako herritarren zientziari buruzko proiektu bada. Eta hiri biodibertsitatea erregistratzeko 50 herrialdetako 700 hiritako herritarrek parte hartzen dute. InNaturalis plataforma digitalaren bidez, biodibertsitatea, hau da animaliak, landareak, onddoak eta bat, aztertu eta erregistratu behar da hirigunetan edo hiri inguruetan argazki eta audioen bidez. Apirilaren 26tik 29-ra. Aurten mundu mailako proposamena 2 profil propio ditu Iruñan, udalerrian espezie exotiko inbaditzailerik badagoen azterketarian lotua. Alde batetik, udaleko teknikariek biomaratoiko emaitzak berrikusiko dituzte, bereziki Iruñeko espezie inbaditzailei dagokionez. Teknikariek espezie horien presentziari buruz egindako diagnostikoa eta jarraipena laguntzeko. Maiatzaren 7tik 10 bitartean aurkeztuko dira tokiko biomaratoiaren emaitzak.
Bertzalde, ireki da udalak apirilaren 27 antolatutako jarduera batean izen emateko epea. Hasteko, bisita iruzkiduna doan Inba Exotic, hainbatek eman dute Arga ibaiaren ertzeko espezie ezezagunen berri erakusketa ibiltarira. Ibilbide horren ondoren, espeziak bilatzeko lantegi bat eginen da Arga ibaiaren ertzean. Iruñeko udalak herritarren zientzia ekimenaren esparruan bisita eta ibilbide naturalistiko izan dituen lantegia antolatu du datorren apirilaren 27-ako. Bi jarduera gainera urte hasieran udalerriko espezie exotiko inbaditzaileen inguruan hasi zen analiziarekin lotuta daude. Izan ere, proposamen horren helburua da espezialisten eskutik espezie exotiko inbaditzaileei lotutako arazoen esparru teoriko ezagutzea, ibai ingurunera hurbiltzea espezie horiek identifikatzera eta bide batez, Iruñeko 2008ko biomaratoian parte hartzeko aprobetxatzea. Iruñeko udalak Etxabakoitz kirol elkarteari eman dio atletismoko entrenamentu moduluaren kudeaketaren administrazio emakida. Erakunde horren lurzoruetan eraiki baitziren instalazioiek 2022an. Emakida 10 urterako izanen da eta 5 urtean behin luzatzen alko da. Bi aldek hala adosten badute. Gehienez ere 75 urtera arte. Emakida zuzeneko adjudikazioaren bidez gauzatu da, kirol eta kultur erakundeak berek aldez aurretik eskatu da. Instalazioan martxan jarri zenetik Iruñeko udalak berak bere gain hartu zuen espazioaren erabilera emakida eta Etxabakoitz kultur elkarteak berriz garbiketa eta mantentzen lanen ardura. Etxabakoitz kirol elkartearen proposamenak lan hoiei gehitu die instalazioko sarbideak administratzea, zaintzea eta kontrolatzea, bai eta espazio jakin batzuk eskura jartzea ere, hala nola komunak, aldagelak eta biltegia. Erorien monumentua eraiztearen aldeko elkartek ekitaldi antzestu antolatu dute ostegun hontan, 8 Iruñeko udaletxe plazan. Min konponezineko koadroen erakusketa prozesionatuak izan zuen arrakasta mediatiko eta deialdiaren ondoren, herritarrei bigarren ekintza hontarako deia egin diete. Angel Sagüez antzerki zuzendaria zuzendutako musika argiak eta personaiak biltzen dituen antzezpena non bere manifestua irakurriko den. Talde eta elkarte memorialistek parte hartzeko deia egin diete herritarrei. Etxitzeko edo zinalegin batera ezina delako eraikin honen beraren funtsarekin, fascismoaren gorespen materiala eta simbolikoarekin. Pasaden otsailean Nafarroko 21 elkarte eta kolektibo memorialistek manifestu bat aurkeztu zuten erorien eraispenaren alde. Dagoeneko 26 dira, era berean eraildako eta errepresalitatutako personak 511 senideren zerrenda aurkeztu zuten. Hurrengo egunetan, kulturaren eta kirolaren erreferenten sinadurak argitaratuko dituzte, musika, kirolaria, zientziak, idazleak, aktoreak, artistak, historialariak, irakasleak, profesionalak eta bar. Garrantzitsua da aipatzea eraiztearen aldeko ekimen honek Nafarroko gizartean sortu duen eztabaida publikoa. Arantzako ekaitza elkartea dagoeneko hasia da mendi itzulia antolatzen. Maiatzaren 19an izanen da eguna eta ohiko ibilbidea dauka. 1600 metroko malda eta 27 kilometroko luzerarekin. Herriko plazatik abiatu eta mendizalek itsas zelaietara, Izu, Ibintza, Ekaitza, Ilurdi eta Mairubaratzetatik pasatu beharko dute berriz herrira iristeko.